Kaixo, gu asko ikastelako LH3-lauko ikasleak gara. Hilabete hauetan plastikoari buruzko proiektua lanean ibili gara. Gure proiektuan plastikoaren erabilerari buruz hainbat gauza ikasten aritu gara. Bere izena mundu berri baten mapa da. Oso kezkatuta gaude konturatu garelako munduan plastiko hondakin asko dagoela. Zehar besteak beste. Hainbat iturritik jaso dugu informazioa eta analizatu dugu. Interneta, idatzizko dokumentuak. Esperimentuak egin ditugu. Lorontzietan sagarra eta plastiko sartu lurperatu ditugu eta sagarra usteldu egin da plastiko ez. Ikastolako ikasleen artean kontsumitzen dugu. Plastikoaren buruzko datua jaso eta analizatu ditugu. Madariaga Dorretxeko ekoetxera egin dugu irteera. Konturatu gara plastiko horiek erabiltzen dugula, eta horren ondorioz plastikoak egiten gaitu. Mundua zehar ur asko dagoen lekuetan, 7 plastikozko irla erraldoi daude. Ion adibidez, zarregunean 5.120 kilogramo